Iepa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri League of Legends honetara, eta gaurkoan mozta bere TFT partidatxo bat jokatzera gatoz. Hasi aurretik argutzen dut kanal honen funtza izango dela ongi pasatzea, disfrutatzea, ahalik eta hobekien pasatzea, eta galdu irabazi zein berdin disfrutatuko ditugula jokoak. Hau esan da asteragoa. Hemen esan beharra dago ere, TFT jolasten dudan guztia YouTubeko kanalean izango duzuela euskaraz, eta Twitchean hor agian zuzenakoak direnez hor apur bat jokoaren arabera, bai euskaraz bai erdaraz. Baina bueno, Twitchen jokoaren arabera gehiago edo gutxiago hitz egin dezake, batez ere kompetitiboak direnean edo Overwatch eta direnean, batez ere oraindik ezin ditudalako jendearen idazkiak irakurri edo elkarrizketak. Bi partidatan saiatu nintzen horrelakoak egiten, baina ez nuen lortu, eta gainera jokoa joan zitzaidan pikutara. Total War Warhammer jokoak adibidez, beti euskaraz izango dira YouTube kanalean, baina serie berri bat hasi arte apur bat ditxaron beharko dugu. A ver. Betiko lez nahiko geldo doa, baina bueno. Pentsatu da daukat igual aurrerago bigarren pantailatxo txiki bat jartzea eta horrela, nire zuzenekoetan eta jendeak idazten duena irakurri dezen. Eta vale, Brownen bila joango gara. Azteko uste dut ez dagoela txarto. Vale. Hor jarriko dugu minien konta borrokatzeko. Hasiko da borroka.
honetara. Ya sarrotuko dugu hemendik, bueno. Betiko, a ver. Vale, gainera biak lasiarrak direnez, bonifikazioak eta esango dituzte. Bentsat FT batean lasiarra duten pertsonaiak eta nahiko eraginkorrak direla esan daiteke. Bentsat niri nahiko ondo eta zaizki. Animo. Vale. Eta diru apur batera aurreztu beharko dugu pizkanaka gauza hobeagoak izan ditzagun. Bueno. Bar dugu beste Warwick bat esaterako. Era itortzen dut esperientzia askorik ez dudala, baina bueno, pizkanaka espero dut hobetu joango garela. You hit like baby ram. No horns yet. A ver. The thunder calls. A ver, noren kontra burrukatzea tokatzen zaigun. Venga. Vale, hau ez dugu hasiko. Baina, bueno. Vale. Always bring wrong. Itxango dugu apur bat, kenduko dugu esto. You hit like baby ram. Au. No horns yet. The beast grows strong. Vale. Horrengo zorola mantenduko gara. Bentsat Barway bigarren nivelariko dugu. Honelako hiru ditugunean fusionatzen dira eta nivelez eta igotzen dela uste dut.
Au. Buah, bueno, vale, a ver. Joder, y es. Sandra Criston cagada. Ánimo. A ver, al principio si beharko genuke. Arazo askorik gabe. Venga, espada. Vale. When going gets tough, you call draw. Vale, hori hor. Eraso gehiago zuretzat. Vale, goazen. Bat gutxiago. For tranquility. Vale. Zer behar dugu, izotzezko gehiago. Veigar. Bueno. Ese moduz moldatzen gara nagoen kontra. A ver. Vale, bat kanpora. Asko sufrituko dugu. Bat bakarrik falta dela, vale. Always bring bro.
kontragoaz. Txikitu algaituzte. Animo, guazen. Vale, no es ganar. Vale. No luck. All skill. Itxaron beharko dugu. Hendik ez daukagulako esertze behar. Bueno. Bazen, vale. Gauzak bizkanak egiten behar dira. Tira oso gogorra da. Venga, guazen. You're hit like baby ram. No horns yet. No luck. All skill. Vale, hor. Always blink, bro. Vale, hago eso cuidado, chicos. It's just business. Au. Ay. Though many try. Ya, bueno. A ver, no lo he encontrado. Hacen... Vale.
Feast is upon us. Es que va. Life is ours. Lehen ezin dut gehiagorik sartu. Hauer konta nola moldatzen garen. Vale, guazen. I smell death. Esto puede ser putada. A ver. A ver. Vale, queda aquí todo. Vale. I smell death. Give up now. None can hide. Though many try. Au. When going gets tough, no corn grow. Ese es Eukomeni. A ver. Picudera.
Vale. I want a turn. Eta itxango dugu. Voice and a cacophony of wails. No luck. All skill. A ver. Me animó. Uf, epikoa. Oso epikoa izan da hori. Finally, some fun! No, Ascenso en contra. Finally, some fun! Beste Brown bat beharko genuke. Edo Olaf bat. A ver. Quitará. Va. Au.
Hola, for borrokara. Not let your pride blind you. No luck. All skill. Beste laf bat. Esan dut beste brown bat hor. Kinka larrean gaude orain, galdu dezakegu noski. A ver. Guazen. Bai, guazen. Verdura handiagoa hor. Bi baten kontrata da. Vale. This one is yours. Nami guretzat. There is no retreat. A ver, eutzi. Buah. Gureak egin du hau. Baina dago lehenengoaren kontra gaude borrokan. Bueno, Nami. It is done. Au. Flee from the cold. I will shatter them. A ver. Ellos digo que estén el Koara. A ver, guazen. Venga. Vale, Nami eta Sorion ona izan da. Animo. Libratu gara, Yours. Libratu gara. Finally, some fun! Kaka. Mirari bat beharko dugu honek gu ez untzitzeko. Baina, bueno, laugarren gelditu gara behintzat. Azkenak ez?
Eta zeo zerua da. Venga, ánimo. Venga, ánimo. Fight some fun! Flee from the cold. Bueno. Gure azken txonde izan daiteke hau. Bizitza puntu bat bakarrik daukagu. Beharko genuke beste Olaf bat, a ver. Ah, que putada. Vale, es... Gureak egin du. Baina, bueno. It's just business. Bueno, lagunok, hau izan da dena. Espero dut gustoko izan zaizuela. Eta horrengoan gehiago.